Salbuespen egoeran dago Euskal Herria. Konfinamendua agindu zaigu. Krisi honek oraindik eta ikusgarriago egin du sistema honek ez duela funtzionatzen. Urtarrilaren 30ean lan, pentsio eta bizitza duinaren alde mobilizatu ginen Euskal Herrian. 2 hilabete geroago, kezkaz bizi dugu momentua. Langileon, hiritarron osasuna dago joko. Ardura kolektiboa beharrezkoa dugu. Jakitun gara, elite politiko eta ekonomikoak saiatu daitezkela egoera baliatuz eraso berri bat egiteko. Neoliberalismo gehiagorekin erantzuteko. Ez dugu onartuko. Krisi honek ere are eta gehiagoan utzi du aldaketa sozialaren beharra. Bihurtu dezagun behar hori aukera. Baina nola? Kalitatezko zerbitzu publikoak garatuz. Egoera prekarioenean dauden kolektiboak babestuz. Oinarrizko eskubideak bermatzeko neurri zehatzekin. Etxebizitza, elikadura, osasuna, ura, energia eta askatasun sozial eta politikoa. Zaintza lanak aitortu, bermatu eta banatu. Indarkeria matxistari aurre eginez. Lanpostuak defendatu eta bermatuz. Informazio eskubidea ziurtatuz. Krisiaren eragina ez dezagula langileok ordaindu. Ekonomia sozialeko sareak babesteko neurriak hartuz. Eredu komunitario eta kolektiboa da gure aukera. Horretarako, Birzentralizazioaren aurrean, guk burujabetza. Individualismoaren aurrean, guk antolaketa kolektiboa. Kapitalaren aurrean guk, demokrazia ekonomikoa. Bizitza burujabea eskubide osoz. bizitza burujabea eskubide osoz. Bizitza burujabea eskubide osoz.